Oso interesgarria iruditu dit, izan ere robota erabiltzea eta baita ere bideojokoa ere forma ona dira erakusteko istripu asko egoten direla eta elkarrizketa polita eguna. Interesgarria iruditu zait eta kontziente izateko istripuak altzaizkigula mundu guztiari gertatu eta oso interesgarria. Kontzientatu, merga ze pasten den akzidentiakin eta bastante diela hiltzen dien personak akzidente batengatik. Netzat izan da, neska batek bideoan erakutsi du bere histori pertsonala denola afektatu zion istripuak. Askotan guk istripuan gauzak ikusten txugu eta zenbakia eta bakarrik kontatzen dira eta egute hainbeste afektatzen, baina ikusten nola norbaitei benetan aldion eragin, asko inpaktatzu. Da, ikesi bizu hori gestionetan, kasi behar duzu zure sentimenduek eta emozioak kontroletan, ze hori ez da joenko inoz, momentu hori. Robot bat izate hori eta publikoarekin hitz egitean asko gustatu zait eta ideia oso nahi iruditzen zait. Pertsona asko ez dira juntaten zabetuten nahi hitz egin edo olain, baina mobiakin askoz errexo da parte hartzea. Zuretzako galdera bat bota dut, zuentzako, ze aukeratu duzu? Nik dudakatu, outdoor o ziklomotoraz 49 txiki ditakoa. 4 zikliko. Bietatik erantzun dituzu? Ez tekit, ala aukeratu eko.